Ongi etorri bogalari, momentu honetan arte heldu bazara, boga librearen inguruko ezaugarriak jakin nahi dituzulako da. Ni Gorka naiz eta momentu honetan garagardo honen ezaugarri batzuk azalduko dizutez. Alkohol gabeko libre tostatua, malta zaporeak eta gorputz arina kombinatzen dituen 0,9ko ABV duen alkoholik gabeko garagardo bat da. Libre garagardoa aukera bikaina egiten dute alkoholik gabeko alternatiba baten bila bazabiltza zapore guztia mantenduz. Eta zerekin uztartu daiteke libre garagardoa? Adibidez, patata batzuk tipula saltza karamelizatuarekin edota patata erre batzuk ensalada vegetariano batean. Gozatu libre garagardoaz mendira igo, bizikletan ibili edota Euskal Herriko kostetan igeri egin ondoren. Eskerrik asko boga libre aukeratzeagatik. Egin topa, egin boga.